Atzo bizita laburra baina intentsoa izan zen. Irudiak ikusi genituen Guardia Zibilaren komandantzean eta ja dudarik gabe esan dezakegu gertatutakoa Espainiako lurraldean gertatu zela. Halan ikusi genuen irudietan eta era berean bizitatu genuen fisikoki batzordearekin batera leku zehatz hori eta ja ikusita BBC-ren erreportaia ez dakit oraindik zergatik Marlaska ministroak esaten duen hori esela Espainian gertatu hori ez dugu zalantzan jartzen, ez da Guardia Zibilak ere, irudiak hor daude, eta gure ustez ministroa etorri beharko litzateke ahalik eta arinen azaltzeko zer gertatu zen egun hortan. Guardia Zibilak aitortu zizuen Espainiar lurraldean gertatutako gertakariak izan ziren. Horrela da, planoak ikusi egin dituen, eztabaida luze bat eduki genuen beste zonalde bati buruz, pasalekuari buruz, non esaten zuten hori Espainia zela, baina ez zirela sartzen edo pasatzen zonalde horretara, baina behin harresia pasata, ate hori pasata, onartzen zuten Espainiako lurraldea zela, eta gainera aitortu zuten leku bere horretan bi Guardia Zibil zauritu suertatu zirela egun horretan bertan. Guzti horren ondoren, uste duzue ministroak dimititu egin beharko zuela edo oraingoz ikerketa batzordean? Guk eskatzen duguna, eskatu genuen izan zen ikerketa batzorde bat, ikertzeko gertatu zena, eta era berean bideoak ikusi ahal izatea, hementxe bertan, kongresoan, ahalik eta arinen gerozeago ondorioak aterako ditugu, baina guk jakin nahi duguna da zer gertatu zen, egun hortan, argitzeko, zergatik, eta neurriak hartzea ere bai berriro gertatu ez dadin. Marlaska ministroa gezurretan ari da? Behin eta berriro, kontua hori da, agerian geratu dela ekainetik ona esandako hainbat kontu gezurra zirela. Alde batetik esan zuen, Marokoko poliziak ez zirela Espainiako lurraldera pasatu, eta bideoak hor daude. Era berean esan zuen, kanporaketak ez zirela egon. Espainiako herriko defendatzaileak esan zuen 400 eta 70 kanporaketa egon zirela, eta atzo horrela berretsi ziguten. Bestaldetik esan zuen, gertakariak ez zirela Espainiako lurraldean gertatu, baizik eta Marokon. Atzo, irudiak ikusita eta lekua ikusita, agerian geratzen da Espainiako lurraldean ere gauza garrantzitsuak gertatu zirela. Ez dakit zergatik eramaten duen estrategia hori ministro jaunak, baina gezurretan egon da ekainetik ona bai.